Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa Euskal Herria irratian. Kulturgintzaren aldizkaria Eusko ikaskuntzarekin batera astez aste hemen Euskal Herri irrati honetan. Ezagutuz, ikasiz, ikasiala, ezagutzera emanez, horlaxe ari gara. Honako ale honetan geure begirada liburu batera. Euskara lengua de kultura izen burua du, eta berez gazteleraz testu nagusiak, aurkezpenak, hitzaurreak eta halakoak euskaraz, autore bat baino gehiago. Izan ere hemen Iruñan eginiko 2 hitzaldi zikloren emaitza da hemen jasotzen dena. Edizioa Iruñeko udalak egin du, kulturako alorrak. Hori izanen dugu mintzagai eta hor Iñaki Azkonak emaniko azalpenak, deskriptiboak liburu honen edukia, zein den ezagutzera emanez, eta ondoren Xabier Quintana euskaltzaina eta hizlarietako bat izan zen, eta hortaz bere mintzagaia zen izan duen aditzera emanen digu. Hoietxek hortaz geure kulturarlo honetarako namiak, baina aldez aurretik mezu bat, oain 2 ale geure aldizkari honetan berean ardura hartu genuen Hatza elkarte edo Hatzaren poesiari buruz, eta hemen ohar bat baitugu interesekoa zabaltzeko, gaina eskaera espreski egin digute, hala egin dezagula eta hoixe da, egin nahi dugu. Olerkari guziei zuzendutako deia da. Hatzaren poesia 2009ko bilduman agertuko diren olerki gehienak eskutan ditugu, horla dio oharrak. Oraino aurten 101 idazlek parte hartuko dute. Baina azken aukera bat bada eznahian atzerapenean direnentzat otsailaren 15 arte luzatu dute epea. Jadanik aurten Hatzaren poesia egunean aprilaren 5ean olerki, argazki edo bideo proiekzio bat nahi lukete egituratu, eta aurretik nork parte har dezaken ere jakin nahi dute. Hatzaren poesia bildumetan idazten dutenen olerki edo testo poetikoez lagunduak izan eta ez sobera luzea hoietxek baldintzak. Austin Zamorak igorritako oharra da, Hatza elkartearen kudeatzaile da bera, eta poesia bidali nahi izan ezkero e-posta helbide bat badugu hemen, Hatza elkartea, bildua, aol.com, horixe helbide elektronikoa, Hatza elkartearena. Eta modu honetan, mezu hau plazaratuz, eskutartean olerkirik inork eduki ezkero eta Hatzaren bilduma horretan, argitaratuko den horretan, sartzea nahi izan ezkero oraintxe beta, igande honetan arte, otsailaren 15 arte. Euskara lengua de kultura izeneko liburua da Iruñeko udalak plazaratu duena, haunitz egilek parte hartu dute. Izan ere, alde batetik Fernando González Olle, bestetik Xabier Quintana, Txomin Peien edo Mari Jose Olaziregi izan ziren parte hartzaile. Baita Iñaki Martínez de Luna ere, edo Mikel Gros Ilados eta Xabier Ayerdi. Bakoitzak bere jakintza arlotik, bere espezialidadetik, hizkuntzaren egoera, antzinako denboretan, euskararen iritsi aldia, kultur hizkuntza gisa, euskal literatur sistema, edo ikuspundu soziologikoak hemen biltzen direnak. Iruñeko udalak Nafar Ateneoarekin batera antolatutako hitzaldi zikloen emaitza orain liburu moduan bilduta. Iñaki Azkonak azalduko digu Euskara lengua de kultura liburu honetan xeago zer jasotzen den.
Euskara Lengua de Cultura, gora aurkezten dugun liburu honetan, bildu egin ditugu 2006 eta 2007 urteetan Nafarroa Ateneoak eta Iruñeko Udalaren artean egindako jardunaldietan aurkeztu ziren zenbait ponentzi. Gaia beti izaten da euskara edo hizkuntz minorizatua edo hausnarketa soziolinguistika aldetik, historia aldetik, baina beti lotura hori izan behar du gaiak, ez? Horrela jarrita dago ekitaldi hauek arautzen dituen hitzarmenean, ez? Ekitaldiak euskaraz dira eta gaztelaniaz direnean pixkat euskara izan behar dute ardatza. 7 hitzaldi dira, eta nik banan nahi baduzu konpletuko dizuet pixka bat. Gaztelaniaz dira, noski? Eta lehenengoan Fernando González Oye, Estado Lingüístico de Navarra en la Actualidad. Fernandok egiten digu hemen halako rezensio bat, gai honen inguruan momentu honetan dakigunari buruz, ez? Pixka bat, berak datuak eta informazioa bildu du, berak ikertu du alor honetan asko, eta nolabait halako azkeneko egoera, ez? Gure jakinduraren egoera gai honen inguruan, eta esan behar da oso kuriosoa dela, ez? Pixka bat antzinetasuneko egoera horretan zenbat hizkuntz pentsatzen ziren eta nola gainera ze bilakaera izan zuten, ez? Xabier Quintana Ortega, ikusi duzu, berak egiten digu hausnarketa bat, kultura hizkuntz bat zer den, eta kultura hizkuntza izatera iristeko euskarak egin duen bidea eta egiten ari den bidea, ez? Eta hausnarketa ugari egiten du ere bai, gaztelaniaren bideaz eta mendebaldeko zibilizazioan paper hori kultura hizkuntza bete duten hizkuntzei buruz, ez? Eta Txomin Peillenek mintzatzen dira euskal literaturari buruz. Bai, Jose Batziregi, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak eta bizkal literatur kritikan eta gai honetan, oso jakituna, eta berak egiten dugu, euskal literatur sistema osoa aztertu egiten du, eta hor azaldu egiten du nola dagoen, eta ze gabeziak dituen, eta ze ondasunak dituen, ze onurak dituen. Eta Txomin Peillenek egiten dugu oso artikulu polita, oso erakargarria, berak modu zuzenean bizi zituen garai bat, hamarkada urte batzui buruz, ez? Berak ezagutu zuen garai horretako idazleak, Jon Mirande, Gabriel Aresti, eta berak parte hartu zuen mugimendu horretan, ez? Parisen bizi zen, eta handik bizi izan zuen, eta protagonista izan zen, eta oso artikulu polita egiten du, eta oso argigarria gainera, ez? Gauzak nola gertatu ziren eta nola pasatu zen, ez? Iñaki Martínez de Luna, soziologia irakaslea, Eusko Jaurlaritzako perspektiba saileko arduraduna, soziolinguistika klusterrean partaidea eta bat soziolinguista aldizkariaren zuzendaria da. Berak egin zuen hausnarketa bat oso interesgarria ere bai, hizkuntzak eta naturan parekatuz, ez? Pizkat, badagoela ere bai, hizkuntzen ekologia bat, ez? Hizkuntz bat aurrera egiteko, bizializateko behar du bere funtzioak, behar du bere nitxo berezkoa, ez? Espeziak, animalien espeziak edo landaren espeziak, naturan irauteko behar duten modu berean, talako parekotasun oso iradokigarria, eta nik uste baita ere oso polita egiten du. Miguel Gros, ezagutzen duzue, iaz nola Euskaltzaindiak argitaratu zuen bere liburu horretan, berak egin du ikerketa demolinguistiko oso ona egin du. Berak hartu ditu Nafarroako erroldak, eta ikertu du errolda horietan euskaldunak deklaratzen diren personen bilakaera nola izan denez. Eta, berak komentatzen du, konklusio bat ateratzen du, Euskararen legea, Nafarroako Euskararen legea onetsi zen momentuan, eta oraingo momentuan, orain Euskaldun portzentaiak izugarri handitu dira. Orduan beraz,
lege tratamentuare aldatu beharko izateke. Bi mezu ematen du. Alde batetik, mezu ez dakit positibo bat, ilusio emangarri bat, ez denaz, dira urte hauetan lan asko egin da, eta horrek bere fruitu eman du, eta gero beste aldetik ematen du nolabait egoera juridikoa egokitu beharko izateke, orain benetan dagoen euskaldun kopuruen edo dagoen egoera. Eta gatzeko, Xabier Ayerdi Urraza, berak egin zuen, Ayerdi Urraza soziologoa da, inmigrazioan espezializatu da, berak inmigrazioaren ikuspegiko zuzendaria da Eusko Jaurlaritza eta Unibertsitatearen arteko erakunde bat uste dut, eta bertan nolabait inmigrazioaren fenomenoari buruzko ikerketak eta lanak azterketak egiten dira, ez? Berak egin du hausnarketa eder bat euskararen garapenari buruz, eta gero aurkeztu du ere bai berak egindako lan bat, hain zuzen euskaldunak non gauden Euskal Herrian eta etorkinak non ezarri diren, immigrazioa non ezarri den Euskal Herrian, eta nolabait ikusteko eragin handia egon daiteke bi faktoren artean. Ez askotan ikusten pentsatzen dugu edo burura etortzen zaigu begira orain immigrazioarekin beste arazo bat euskararenako, berak azkenean esaten du immigrazio lekurik immigrazioa ezarri den lekuetan justo euskaldun kopuru txikienak egoten dira, eta nolabait orduan eragin hori ez dela askotan ematen duen bezain handia, ez? Eta zuzen, emigrazio kopuru txikiak ezarri dira euskaldunagoak diren lekuetan, eta berez badute integratzeko, hizkuntzaren bidez integratzeko aukera posibilitatea handiagoa, ez? Eta nik uste, hori da liburua, Sandra da liburua, jaurtik aurrera liburu hendetan salgai egongo dela, 5 eurotan, pizkate udalaren bilduma baten barnean dagoela, Iruña hitz gutxitan, Pamplona poco a poco, eta horren bere dinamikaketan dago, ez? Geure gaurko kultur arlo honetan euskera lengua de kultura liburua zari gara, liburu honetan zer jasotzen den. Egile haunitz eta horietako baten hitzak bere orduko hitzaldia, orain liburu honen atal bihurtuta, Xabier Quintana euskaltzaina. Jendeak pentsatzen, luzaro pentsatzen zen, hizkuntzak berez onak edo txarrak direla, hau da, beti batez ere gauden lekuan, esan edut Europan, eta hemen harako kolonialismo tradizio handia izan ezkero, txikitandik, hartzen zenuen harako komiki bat, eta agertzen baldin baziren beltzak edo indiarrak eta horiek beti ipintzen zituzten eta hori harako badirudi egiten zutela harako ulertu ezinezko, baina txarrena etzen hori eske holan itzen, eta beren artean ere segurazki ez dute ulertzen hori euskaragatik batek esaten zuen oraindik 17. Dicen que entre ellos se entienden, pero yo no lo creo. Hori zera batzuen itzia eta hori. Orduan, lehen mailako eta bigarren mailako hizkuntzak baleude bezala. Kontutan hartu behar duzue, Europako parte honetan, ego aldean behintzat, hizkuntza guztiak praktikan zera latinaren kumeak ziren. Edo dira. Eta orduan, latina prestigiotsua baldin bada, amarekiko antzaz, besteak ere amaren prestigioa ere eratu dute. Aleman, ingeles eta horiek gehiago kostatu zaiez, horiek ez zeukaten ama hizkuntza latina, baina estatu importanteak izan ziren. Baina euskaragatik alde batetik dudatu egiten zen. Gainera, azkenean, hizkuntzen lehen sailkapen edo klasifikazioa egin zenean, hizkuntzak klasifikatu ziren 3 taldetan. Hizkuntza monosilabikoak, hizkuntza aglutinanteak eta hizkuntza flexiboak. Euskaraz noran silaba bakarrekoak, itxaskorrak, eta gero flexiboak edo malguak.
Nik esenplu bat ipiniko nizueke. Orain bagoaz kaletik eta txinatarrak edo asiako jentea nahiko ugaria da, baina ni umean nintzenean, mira un chino! Una cosa extrañísima. Gaur ez baina. Baina nik alderantziz, eta oin nahiko turismoa dago Txinan, baina pentsatzen dut, duela 50 edo 60 urte, oye, un blanco. Esango zuten, esan normala edo, un negro eta hori, holan seinalatzeko moduko hasien. Bueno, zu baina, gu seinalatzen genuen txinatar bat, baina mundu zabalean, bizi diren gehienak olako zeak dira, eta ez dira gu bezalakoak. Hizkuntzekin esan behar da gauza bat. Euskara ze hizkuntza arraroa, munduko hizkuntza gehienak, baina gehienak 70% ia, euskararen tipologiakoak dira. Arraroenak dira, eta zera, eta gehien hitz egiten den hizkuntza monosilabikoa da txinera. Jakina, euskara arraroa da hemen dagoelako, eta Europan euskararen tipologiako beste 3 hizkuntza besterik ez dagoelako. Zera, alde batetik, suomiera, finlandiakua, ungariakua eta turkiera, eta gero kaukasoko hizkuntzak. Baina, zera, hemendik kanpoan gehienak euskara bezalakoa dira. Ni egon naiz Amerikan, Ekuadorren hango irakasten, alako kursillo batzuk eta urtero etortzen dira ona, Eusko Jaurlaritzak antolatzen ditu bertako kitxua, aimara, talakoentzat, talako ikastaro batzuk, eta ipintzen dizkiedan esenpluak ulertzen dituzte, kitxuaz, aimaraz ere berdin esaten dugu, eta hau da, ikasle ezin hobeak dira, zeren tipologiaz hizkuntza horiek oso hurbilak dira. Ulertzen duzue. Eta bueno, orduan, turkieraz, inolako problemari gabe, nork esango die turkiarrei, turkiera ez dela kultura hizkuntza ofiziala da, eta ez bakarrik kultura, menperatze hizkuntza ere bada. Eta, bueno, hori pizka bat argitu dut, inguruko hizkuntzetan zelako pausoak egin diran pizkanaka, gaur egun daukaten zera estatus hori lortzeko, hori ez da berez hori landu behar da. Da harri batzu dauko zu dizu, bera zenolako marmol ederra. Bueno, materiala bada, baina zu arte lana egin nahi baldin badozu, hartu behar dozu zintzela eta tak, pazientziaz landu. Landu dezakezu marmol gorria, marmol zuria, marmol beltza, guztiak landu daitezke, baina landu behar dira. Arroka berez arrobian edo kanteran aurkitzen duzun moduan ez dago landuta. Eta hori da, gizarte bakoitzak egin behar duen lana. Eusko ikaskuntza, jakitez.